Zarauzko hirugarren eremuan TAO sistema ipiniko da ekainaren 15etik irailaren 15 arte. Udalak eremu honetako bizilagunen artean egin duen inkesta baten ondoren. Emaitzak ondorengoak izan dira. 73 erantzun neurri honen aldekoak izan dira eta 48 kontrakoak. Ibilgailuen aparkalekuak erregulatzeko neurri berri honek eragina izango du Kortazar, Etxebeste, Mateo Mujika eta Mintegi kalek osatutako azaleran. Era berean, Zelai Azpibidea eta N424 artean aurkitzen den Gipuzkoa kaleko zatiari eragingo dio eta baita Gipuzkoa eta Lapurdi arteko hegoalde kalearen ibilbideari. TAO sistema Lapurdi kalean ere ipiniko da, Kasino eta Maria Etxetxiki artean, eta azken kale honetan Gipuzkoa eta Nafarroa arteko zatian. Bertakoentzako txartel bat eskatu nahi dutenek, Urdaneta kalean 5. zenbakian kokatua dagoen TAO bulegora jo dezakete edo 943-832-2263 telefonora deitu. Txartel hau eskuratu ahal izateko aurkeztu beharreko dokumentazioa, nortasun agiri nazionala, gida baimena eta zirkulazioko baimenaren originala eta fotokopiak dira. Dokumentu hauekin batera, eskabide orria ere aurkeztu beharko da behar bezala osatuta. Urdaneta kaleko bulegoko harrera ordutegia astelenetik ostilalera arte da. Goizeko 9-tatik eguardiko ordu batera eta arratsaldeko 4-tatik iluntzeko 8-retara. Behin eskabidea onartu eta Zarauzko udalak ezarritako salneurria ordainduta, zerga bilketako bulegoan txartela jaso ahal izango da, TAO bulegoan ordainketaren egiaztagiria aurkeztu ostean. Neurria hau hartzean beharrezkoa izan da, Zarauzko barne trafikoa hobeto antolatzeko batipat, udan herrira iristen den ohiko ibilgailu andanagatik.